Ugalde Bentas zelaira hurbildu gara gaur Mariño Real Unioneko emakumeekin egoteko, hain zuzen ere, orain dela hilabete batzuk jakin zuten 3. mailara igoko zirela eta horrela, bigarren urtez segidan maila igoera bat lortu dute, emaitza bikainak ere lortuz denboraldian zehar eta horren inguruko balorazio eginen dugu beraz, bi jokalariekin, Mireia Zumeta eta Maria Diez. Kaixo bikote, zer moduz? Txaldeon, oso ongi, oso pozik. Bueno, lehenik eta behin zorionak 3. mailara igo zaretelako, eta lehen galdera noski, nola joan da Euskal Ligan jokatu duzuen lehen denboraldia ere? Super ongi, egia esan lortu ditugu esperoz genituen emaitzak, kapaza ginala bai bagenekin, baina igotzea kategoria edo maila berri batea, eta ez dezu espero hain ongi bukatzea ez, eta igoera bat lortzea asko ze gutxi, osake super pozik eta oso konten. Okerrez banago, 7 partida galdu, 6 berdindu eta 21 irabazi dituzue denboraldi honetan. Emaitza bikainak dira eta gainera, aipatu behar dugu denboraldi hasiera horretan edo hasi berriak zineten momentu horretan ere, 7 partida segidan irabaztea lortu zenutela. Emaitza bikainak dira, zer egin duzu edo zer izan da gakoa hori guztia lortzeko? Nire ustez eguneroko lana, hori bai, eta baino batez ere izan dira egitu dinamikak gure artean hobeto eramateko edo horrelakoak, eta hori, basikamente, hori izan da gako printzipala, familia bat izatea. Taldea osatzea, ez? Garrantzitsua da. Bai, ikusi egu aurten nola futbola edo zelaian iten dana ez dela bakarrik garrantzitsuena, baizik eta zelaitik kanpo lantzen ditugun gauza guztiak, eta Mariak aipatuen bezala aurten askoz ere gehiago garrantzia handiago eman diogu horri, eta nabaritu inda zelaian. Gainera aurten, aipatuko dugu, pixkat gogorragoa izan dela, ez? Denboraldia bidaia luzeagoak egin dituzue, azkenean aurkariak ere bagian maila bat goragokoak ziren, oski orduan, pixka bat gogorragoa izan da aurtengo denboraldia? Bai, alde batetik, baina bestetik disfrutze dituzue bai bidaiak, egia da, askok batxillergoa, beste batzuk unibertsitatea, eta hortan nabaritzea, abidez autobusean, askotan zian festa txikiak, baina bestetan zian musika bai, baina jende pilo bat, bai, liburutegi bat, danak ikasten. Orduan, disfruta inda eta, inda dinamika horiek aipatu ditugu, eta, autobuseko momentu horri, bai, garrantzia eman zaio, osea, ongi. Oroitzen naiz pasaden urtean, garai berean elkartu ginen aipatzeko Euskal Ligara igo zinetela, ez? Eta pixkat aurre ikuspen bat egin genuen, zer espero zenuten, denboraldi berriaz, eta aipatu zenuten, pixka bat ikusiko zenutela, ez? Ea zer gertatzen zen, ea posibleko zenuten, emaitza honen bat, ez? Biltzea eta pixkat zalantzati edo, ez hainbertze, baina pixka bat ikusiko dugu, ez? Zer gertatzen den. Ez dakit noiz hasi zineten sinesten benetan, posible zela. Ja ez, agian 3. mailara igo, agian geroago etorri zen hori, baina posible zenutela, ez? Mantendu maila eta denboraldi ona egin eta emaitza onak lortu. Noiz hasi zineten zuengan sinesten? Lehen aipatu dituzu 7 partida irabazi genuela hori segidan, hori izan zen un txute guretzat, eta momentu hartatik aurrera uste hori esan genuela, hau da gure kategoria edo urrengoa, eta hori. Eta gero ere bai, egon den moldaketa horrekin 3. maileko bata, ikusi genuen posible zela igotzea. Izan dugu helburu nagusi bat izan dela disfrutatzea, eta helburu horrekin jungea pixkat lasaiago mantentzen edo, eta gero bigarren buelta eta gero esan genuen zein nahi dugu. Ze helburu hori aldatu nahi dugu edo ez. Eta hortik aurrera pixkat jungea buruan beste zerbait eukitzen, disfrutatzeanak kendu gabe, beti hori helburu nagusia, baina beste helburu bat sartzen, eta hor behin ikusita esandakoa sinesten genula, esan genuen, jungo gea beste helburu baten bila, beraz pixkat horren nasketa guztia izan da gakoa. Presiorik izan duzu edo ezakit erraten duzuenan arabera ez dirudi, ez? Baina agian, momenturen batean pixka bat
ongi egin nahi duzue, jendea ere etortzen da zuei ikustera, ez dakit horrek eragina izan duen edo. Aipatu genuen. De hecho, esan genuen askotan sartzen genuela presio bat berez etzeona. Ze, esan dakoa, helburu hori etzeon igotzeko helburua, eta badirudi, bazeola, eta ikusi genuen hori irabazten genuela, eta ikusten ginen hor goran, baina esaten genuen, ez dago ezer demostratu behar, ez dago, disfrutatzeko gaude eta askotan sartu genuen presio hori, baina, izan dira pixkat gora berak, beste askotan, etzan hain beste nabaritzen presio hori eta beste batzutan bai. Agian, Reala, Elorrio eta Bizkerre horre lau lehendabizikoak gelditu zareten, ez? Taldeak izan zarete, elkarren artean lehia gehiena izan duzuena, edo izan dira horiek zuentzat zuen arerio gogorrenak edo zuzenenak? Bai, hori izan dira gogorrerak, eta emaitzak hor daude. Eta izan dira gureko berdugoak, guretzat. Eta, urrengo denboraldian ikusiko gara berriz, hori. Berez, esperientzia hori izanen duzu, ez? Beraien kontra ezagutze dituzuela. Hori bai. Hala ere, askotan nabaritzen zen nola, burua da beti gehiena jokatzen duna, ez? Eta askotan jokatzen genuen pixkat taulan azpitik antzeuden taldeen kontra, eta askotan presio gehi dakau haien aurka goiken baino, bai, haiek izan dira aurkari gogorrenak edo. Hirugarren mailara igoko zinetela, denboraldia bukatu baino lehen jakin zenuten, ez? Azken partidak dagoeneko hori lortuta jokatu zenituzten. Nola etorri zen berri hori, nola jaso zenuten berri hori? Egun hori aipatu. Ez nintzen egon, baina zain pixkat beste taldeek egiten zuten, ze pixkat matematikoki ikusiko zen, eta osteguna zen, jakin genuen egun hortan. Eta gero nien nintzen egon, baina haiek egon zian elkartu zian guztiak, eta ospatu zuten ostegun hortan, astebura izango altz bezala. Bai, eske justo zen puente, eta jokatu zuten Pauldarrak, uste, eta beraiek galtzen bazuten, gu, matematika enteia geunden goian, eta hasi ginen WhatsAppetik idazten eta noseke, eta kasualitatez aplikazioa bai, hoi da. Eta zen hainbat gauza, baina gero enteratu ginen galdu zutela, eta etorri ginen hori soziedades da ginen da zen. Elkartea, hoi da. Eta, bai. Eta, ospatzen, gero bat aplanera jungina, izan zen fiesta mayor. Afari bat antolatzea, baina momentu hortan izan zen. Ordu hontan elkartean danak. Eta denak hortzin joten, ez? Erraxa izan zen. Atea irekia eta, sartze eta. Bai. Ederki. Eta zuen inguruan ere, zer jaso duzue hori lortuta? Zer nabaritu duzue, bai klubean berean, edo zuen familian, lagunen artean, Irunen, ez? Zer jaso duzue? Nik uste gehien bat diala komentarioak edo, zure, alboko lagunen, familia edo, esati zutela, jolin, ¿cómo estáis, no? ¿Cómo tal? Eta orduan zu, hortzoaz jokatzen, hori sinisten, baten emaitza honak ezakize, eta jutentzia hori ikusten, ostras, hemen gaude ezakize. Eta gehien bat hori, jendean poza, zutaz, arro, eta askotan ikusten da nola partidotan etortzen dira ospatzea zurekin. Baina, egunean zehar, nahi gustatzen zait aipatzea, nola askotan jutentzea etxera, aserre o ezakize, eta haiek bai aguntu behar dute. Beraz, dana bizitzen dute zurekin, eskenean. Bai. Ni aipatu nahi dut, gauza bat, delake nire gurasoek dakate taberna bat, hemen Irunen, eta hainbat jente etortzen da esatera, sorionak, no seke, edo zeongi gara bizitzen zutela, no se kuantos, eta hori pozgarria da edo bai. Bai, ez, ongi dago. Bai. Bai, total. Ikuste ez Irunen entzuna dela. Hori bai. Eta, bere tabernan dagoela justo zentruan, gehiago. Bai. Eta azken partiduak, dagoeneko presio hori gabe ez, dagoeneko helburua lortuta jokatu zenituzten. Erraxagoa da horrela jokatzea edo, lasaitzen zara eta gian, hor pixka bat despistatu ere edo ez, etzen horrela izan. Denetarik nik uste dagoela, ze badago disfrutatzeko gogo handiagoa, presio gabekoa, baina nala ere, gaina bizi genuen partido hori, Irun osoa hor, galen ez dakize, zera iberrilla, diferenteaz, naturala santa.
Orduan nik uste dala pixkat emozio guzti hori, azkeneko partidua, pena, demoraldia bukatzeko, pixkat dana, emozio nahasketa handia dago. Presio agian ez, baina bai urduritasun ezberdina o ez dakit. Demostratzeko, bai, hori da, bai. Bai, denetarik nik uste. Aipatu duzu azken partido hori, ez? Galen jokatu zenuten, uste dut bi aldiz aritu zaretela demoraldi honetan Galen, Eibarren kontra edo horrelako zerbait, ez? Eta hori da. Eta, bueno, azken partido hori, ez? Ospatzeko eta ospakizuna izan zena ere Bizkerren kontra gainera, bueno, hortxe Galen jokatu zenuten eta, bueno, jendea hurbildu zen zuengana eta bi taldeak ere, biak 3. mailara igo zaretela, aukera izan zenuten elkarrekin ospatzeko. Nola bizi izan zenuten azken partida hori? Ni beti astelenetan lanean beti egoten naiz pixkat jendeakin aipatzen asteburua eta gehien aipatu nuna zen kiroltasuna. Ikusi zen kiroltasuna, ikusi zen nola partido nahiko garbia, futbolari dagokionez polita, interesgarria eta, baina gero bukatzeakoan nola haiek igotak, guk igotak, danak elkarrekin ospatzen, eta hori izan zen, nik esaten nun, nola dagoen diferentzia, partidu itxusia ikuste dituzenean eta esatezu, hau ez da futbola, eta gero ikustezu asteburu hortakoa eta esatezu, hau futbola da, kiroltasuna, nahi berdina, ilusio berdina danak baloi baten atzetik korrika egiteko gustu hori, eta nik uste izan zela karagarria, superpolita. Gauza bera. Bai. Ederki eta gero ja bukatzeko ez kopa izan zenuten, hor ere, albezain urrutien edo, ailegatu nahi zenuten kopara, baino lehen aurkaria, Reala izan zen agian demoraldian zehar ere zuen aurkari zailena edo zailenetarikoa. Eta, ezin izan zenuten irabazi eta hor gelditu zen kopako ibilbidea. Baina, hala ere horrek ez du iluntzen, ez? Ordu arte egindako guztia noski, ez? Horrela sentitu zenuten edo, pena pixka bat ere, ez? Pena, partidua ona egin genuen, oso ona. Nire ustez Errealak baino beto, baina, azkenean garrantzitsuena da golak sartzea eta ez genuen ez da sartu, beraz, hori. Baina, oso polita izan zen, bai. Espeziala izan zen. Vestuarioan aldagretan aipatu genuen izan zitekela edo azkeneko txarla edo azken aurrekoa bai. Eta azkenean izan zen azkenekoa ez, baina polita izan zen. Nik uste astean zehar gaina etzan izan asteburuan, izan zen astean zehar, bai, aste artean. Eta dana bazeuden faktore asko, pixka etziala oso positiboak, baina talde bezala afrontatu genuen hori, eta talde bezala bai jokatu genuen, bukatu genuen, eta egia esan ez genuen oso triste bukatu, bai, momentu hortan pena zegoen, baina netzan egon olako bajon bat, nik uste danak pozik ginala egindako denboraldiakin, eta hori nabaritu entzan. Ederki, Mireia, zure kasuan, hori zure azken partida izan zen, ez? Futbola edo zure ibilbide, futbolari gisa, ez? Zure ibilbidea utziko duzu, eta hori izan zen zure partidua ze, sentsazio pensatzen dut, unkigarria ere izan entzela, ez? 10 urteren ondotik uste dut gainera, ez? Mariñon egontzarela. 10 urte izan zian, eta 10 urteak, 10 urteak, eta nire futbol bizitza osoa, hilde guztia Mariñon izan zen, eta, super espeziala, ez? Ikusi izan nola, jendeak maitatzen izu, badago hor oso, sentimendu handia, eta, sorpresa, ilusioa dana. Ez gaina, aipatutako partidua izan zen, izan partido normal baten, baizik eta olako partidan. Orduan, super espeziala, super eskertua sentitu nintzen, eta, ezin hobeago, ez nun izan bukaera ezin hobeago bat. Hori da, ez? Gainera, goi-goian utzita taldea ere, horrek ere ez, azkenean Mariñon egin duzu ibilbide guztia, eta, hainbertze gauza lortuta, ez dakit pesatzen dut, arrotasunez, eta, ez, lasai uzten duzula, ez, zure lekua. Bai, deskribapen, inbarbanun deskribapen bat nire taldea, zeu nire klubaz, arrotasunean deskribatuko nun, eta, ez dakat itxarra bat nire taldea esateko. Ederki, eta heldu den demoraldiari begira, ez, 3. mailan jokatuko duzue. Ez dakit, lehen aipatu dugu, ez, presioak eta eragina izan duen aurten, ez dakit urren urteari begira, oraindik goiz xamar da, baina, ez dakit,
presio hori izaten aldu zuen, edo pixka bat zinegon hori hain ongi eginda dena, aber zer gertatzen den, edo bueno, lan ona egiteko, hori noski nahia da, baina ez dakit presioa ere baduzuen edo motivatuak zaudeten bertzerik ez? Ez, presioa ez. Eta horrela esan digute, disfrutatu behar dugu, eta helburuak berdinak izango dira, ikastea eta bereziki disfrutatzea, eta presioa gabe. Nola horrik ikusten duzue denboraldia? Hori da, aipatu dugu helburuak finkatzeko agian goizegi da, baina, aurkari batzuk ezagutze dituzue, bertzeak agian ez, baina, nola ikusten duzue izanen dela? Gogorra. Berriz ere gogorra izango da. Ez baino, denboraldi hau baino gogorragoa izango da, bereziki, baina, porque daude talde batzuk urte asko da maratela kategoria horretan, eta gogorra bai, gogorra seguro. Eta bukatzeko, lehen urtean ere uste dut galdera bera egin nizuela, eta berriz ere freskatzeko, haunitzetan aipatzen dugu ze garrantzitsuak diren erreferenteak, batez ere emakumeen kirolan, kasu honetan futbolean, aipatu dugu, zuek ere badagoeneko erreferente, sendo batzuk zaretela ez bakarrik zuen taldean edo zuen klubean, baizik eta hirian, eta erranen nuke bidasoaldean ere ez, bortzirietan edo Hondarribin, Hendaian ez, ezagunak zarete, atzetik ez urte haunitzean, zehar egin duzuen lanagatik ere ez, eta lortu dituzuen gauzagatik, baina, beti lana dago atzean. Nola sentitzen duzu hori, edo ikusi duzu aurten ere, lehen urtean aipatzen genuen ez, babes hori, zuek entrenatzen dituzuen aurrak zuen partidutara joaten direla, edo bertzerik ez, neskak, eta futbolean aritu nahi duten neskak, marinon egon nahi dutela, ez, badakitelako, ibilbide luzea dutela intzinetik eta urrutira joaten aldeen ibilbidea, ez? Nola sentitzen duzu hori ere, pensatzen dut, arrotasunez, ez? Edo ez dakit. Hasiera baten arrotasuna, eta, nik beti aipatzeet futbolak zerbait dakala, erakargarria dela edo, askotan ditzei dut, baude neska txiki batzuk, agian baudela, eskubaloian eta futbolan eta ez dakize, eta azkenean beti futbolak gehiago tiratzeu, eta, azkenean ikustituzu zure lagun guztiak, nola, proiektua baude, nola igotzen duen dana ez, eta, gero, lorpenak lortu ondoren, emaitza ikusteakoan, eta nola futbolak mugitzen ditu gauza pilo bat, nik uste arro egoteko gauza da, eta oso pozik. Bai, ados. Ederki babikote, mila esker gurekin izategatik, zorionak bertze behin lortutako guztiagatik, eta animo zuri bertze ibilbide batean eta ez, hemendik kanpo, eta zuri Maria, seguraski elkarrik ikusiko dugula, eta zorte hon. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.